Ba, gaur nupen bildu gara zaintza azoka antolatzeko, etorkizun distopiko bat irudikatuz, non zaintza lanak prekarizatu eta merkantilizatzen diren. Horren aurrean, bigako nagusi salatu nahi ditugu, alde batetik, emakume trans eta boierok, emakume gisa sozializatu izanagatik, zaintza lanak gure gain hartu behar izaten ditugula, zentzu honetan gainera sistema eutxiz, eta honetan hezkuntzak duen papera salatu nahi izan dugu baita ere, nola, txikitatik emakume trans eta boieroi zaintza lanetan sozializatzen eta ezten gaituzten. Eta bestalde batetik gazte bezala, gazteok sujetu zaurgarri garen heinean, hauek modu prekarioagoan jasaten ditugu eta gainera joera demografikoa ikusita gure gurasoek baino bosta aldiz gehiago zainduko duen belaunaldia izango da gurea, zaintzen auzian aldaketa sakon bat ematen ez bada. Beraz, ernaitik eta zaintzea lanen prekarizazio eta merkantilizazio prozesua biziko duen belaunaldia ez izateko, azararen 30ean mugimendu feministak deitutako grebara dei egiten dugu. Thank you.